horretan, kirol ikarri bat, hau da, denbora zigaratua, pantalinak dituzte, eta noski guztian zehar agertzen dira beste gehigarriak ere, justu atzo inprentara bialitzen horretan, orain Ibarberrian tipiko izaten den ezkontzetako egindako gauzak edo beste modu ontakoak erraxa dira. Edo berri bateren komentarioa. Nago bateren konforme hau horrela izan denik. Eta pluk-plak iratzen zu, eta hor gauza berak agertu dut izateko horren. Bakoitzak badu bukaeran, zuzenketa bat, iritzia egiteko. Hori da, bakideako baterik probatzeko. Zure iritzia mateko kronika horreri buruz. Eta gero guri irizten zen. Eta hori nahi zantzuz, publikatzen da. Fondo berde bat baldin badut, nire gibeleko aldean, gero ordenadorean bitartez, ni hartzen nire gibelian nik nahi duten fondua. Egiten duzu estudio virtual bat egiten duzu, egiten duzu zu nahi duzuna. Orduan, kolore hauek, berdiak eta urdinak ematen dizu aukera horretarako. Zagoelakoz apenas duz. Orduan, bueno, pues berriak ailegatu orduko beti behar, baina gaur egun asistu ditzen izan komunikazioa. Eta bai joango gara beste gela batzutara, hor daude grabazio gelak. Zekaro, hemen emititzen nahi direnean, guaitzen gara hor grabatzen eta egiten, polizia grabatzen, eta horreko gauzak egiten. Irratia, engainatzen du hau niz. Ematen du beti jendea zuzenean dagoela, baina egia da, zure ezen dezu lagun bat norbaiti, elkarrezketa bat egiteko, zuek ikasten aizaten bitartean, bezalzuenan nahi dira. Horban beti izaten da, pixkat egun bat lehenago, legi egunen nago, eta dituzu, baitor goiek indiarekin, rebaretan jazteko eta elkarrizketan gero egin abizateko. Azten dela, baina igual, amarretan gaitu zuen norbaiti elkarrizketa bat egiteko. Bai? Uletzen duzuen? Bai? Horban egite ditugu hemen grabazioa. Hola, hiru estudio hor bat, ikuspizio bat, eskuinetan, hau dixago, eta hemen bat, lugarren bat. Batek duzen, dutuzara batekin, besteko ameketan, edo besteko amarretan. Zuzenean zauden. Baten aditu hartzen, banditzakakik, edo mobilak dituzena normala egitela. Edo mobila hartu dintzen etxean. Horren gara, besteko amarretan dituzena, segundua, bai, bat egotea,